Kodozentzia, koirakaskuntza, irakaskidetza, izen ezberdinak ematen zaizkio gaur egun hezkuntzan puri-purian dagoen termino honi. Izen ezberdinak emanda ere, bere esanaira joango gara. Bi profesionale dauk gehiago, gela, espazio bakar batean operatzen, aritzen, jarduten daudenean, aldez aurretik kontzienteki elkarrekin planifikatu eta ondoren ebaluatuko dutena. Aurreskoletan, aspaldi, espazio berean bi profesionalek elkarrekin jarduten dute. Baina hau, kontzienteki edo modu intuitibo eta mekanikoan egiten dugu jada, batzuetan, espazio berean egonda ere, gertu bezain urrun gaudelako. Horregatik, zer, nola eta zertarako egiten dugun horri arretaz erreparatu behar diogu. Kidea koebaluatzeko beldurra kendu behar da. Gure egitekoan horren sartuta gaudenean, gure hobetzekoak baino errazago ikusten ditugu ondokoarenak. Ispilu lana egin eta eraikitzaileak eta epairik gabeko kritika eta iritziak elkarri ematea eta onartzea profesionaltasunaren isla da. Elkarren osagarri izan, jaso eta eman. Elkarrengandik hasi kolektiboa eraikiz. Kodozentzia eraikuntza kolektiboa da. Zuzendaritzatik, enborreko autu pedagogikoetatik mugimendu sinplenetara doana.